Eta lehen miren komentatu duzu, zuen eskolan, hizkuntza normalkuntza proiektua beste eskolako proiektu guztiekin lotu duzuela, eta hortik hezkuntza proiektu bat atera dela. Esplikatuko duzu? Bai, bueno, lotu doula edo lotu naixan, lotu naixan gabizela, bai. Momentu enten gure batzordia, ez da bakarrik euskera batzordia, baizik eta, bai, bueno, hemen agertzen da, oin arte mondako pausuak, bai. Urrengoa. Bai, proiektu globalien bezer dan landu behar dana, pasau, bai. Hizkuntza, bueno, bai, batzordia ez dala bakarrik euskera batzordia, baizik eta hizkuntza lantaldia da, eta gure lana horretan da, lantalde horretan, hizkuntzei dagokixen guztia aztertzia, aztertu ondoren, proposamenaken, da, bueno, hori dana landu, ez. Hizkuntza trataera bateratuko filosofian ero oinarrituz, hizkuntza guztiak komunian dauzken arluak aztertzen ditugu, eta horrekin, gero hori da lantzen duen adibidez, ahoskotasunen kasuan, ahoskotasuna lantzeko estrategia desberdinak erabiltzen aztertzen ditugu, baina hizkuntza guztietan baliogarriak dielako batzen erabiltzen dienak beste hizkuntzetan erabiltzeko. Testuen lanketarekin berdina, testuek hizkuntza guztietan egitura berdina daukenez, gure helburua da urten txostentxo bat osatzea, nun agertuko dan testu bakoitza zer dan, edo testu bakoitza ekoizteko zer egitura bia da ben, edo ze atal daukan. Beste alde batetik, kurrikuluna aztertu dugu, horre adierazliak eta hizkuntzetako adierazliak eta etara ditugu. Hizkuntza eleanitza, euskera orokorrien euskera indartzeko ekimenak. Eta hor esango nuke, gaukua dela beti, lehen esan duten bezala, gure Eulibarriko plangintza hori beti presente izatea, beti beste edozer gauza planteatzen denean, galdetzea euskerarekin zeingo, bai. Eta horrekin lotuta gure ikastetxean eskenengo 2 urte honetan lana itxeko modua asko aldatu da. Momentu honetan proiektuetan eitzen dugu lana, eta proiektu honek ikaskuntza kooperatiboan oinarritzen die, lehen esan duten bezala ikaskuntza kooperatibo honek laguntzen dabelako, bultzatzen dabelako hizkuntzaren, gure kasuan euskeraren erabilera. Ahoskotasuna be, erlijiora joaten ez dien ikasliekin, tailerrak eitzen die bereziki ahoskotasuna lantzeko, eta gero, lehen behuztu eta ipatu dutela, gelan eta edozein arlotan euskera bultzatuko daben didaktika jarri du praktikan. Lehen esaten ebana matematikan problemak ebazten, edo edozein arlotako testu bat irakurtzen duenean, beti aplikau edo saiatzi aplikatzen ikaskuntza kooperatibako dinamikak horrek azkenean bultzatzen da delako ikasleak hitz egitera. Lehenengo zikluan be, zirkulazio libre antolatu dugu, oin arte aurrezkuntzako geletan eitzen zen zirkulazio libre hori, baina oin zertu dugu, zabaldu dugu lehenengo eta bigarren mailetara, eta hor, jolasten edo lanian daren bitxartian, ikasleak pasatzen diegela batetik bestera, aukeratzen da beze jolas ingo dabe momentu horretan, eta hori aprobetxauaz, inklusioaren bidea jorratzen dira dugu, ni momentu enten ni pixa naiz, eta lehen ipixak bere laguntzak ero kanpoan emoten zitsuan, eta gaur egun ipixan laguntzak eta ikaslien premia berezizak barruan emoten die. Pentsatzen dugulako ikasleak jarraitzu behar dabela gelako giruan, jarraitzu behar dabela bestiekin elkar trukian, gela batera kanpora etaratziak ez daukala zentzuik, eta orduan adibidez lehenengo zikloko kasuan laguntza horrek zirkulazio libreko ordu horretan ematen ditugu. Gero ikaslien partaidetza bultzatzen daren saioak behantola ditugu, egin ditugu 5 batzorde baten agendago eta aurtengo gaixa mugikortasuna denez, mugikortasuna landuko da, bigarrena gure astarnak batzordia horre ondakinen kudeak eta landuko, 3. batzordian patio orduko jolasen antolaketa, erak ikasleak antolatzea itxue hastian 2 egunetan patioko jolasak, eta orduan batzorde bat dauke hortarako, gero beste batzorde bat jangelako arazoak edo sortzen dana konpontzeko, eta beste 5. batzorde bat
gelako ordezkariak geletatik eta ekartzen den kezkak eta zalantzak eta azaltzeko. Orduan horre ikusten duzue gauza desberdinak, alde batetik agenda eta bat uztartzen da elkar bizitzakin, eta zelan ez euskeraren erabilerarekin, ze bestela gixara oin arte ez dotzeu lemon ikasliei gelan hitz egiteko aukera, gero esaten dugu erabilera ez dela gareagotzen, baina ez dotzeu lagatzen ikasliei berbaitzen. Geixen bat guk berbaitzen dugu irakasliok eta hori da modu bat, hori dena puskat geixau bultzatzeko. Eitzen dugu bai ikasturte hasieran elkarbizitza eta euskararen erabilera uztartzen daben hastia, horrekin lotuta. Gero atzo komentautakoarekin lotuta bai teknologia berrixak erabiltzen ditugu euskararen mesederako. Bai, webkuestak eta altxorraren bila, eta holako proposamenak itzen ditugu, horrepe bultzatzen dabelako hizkuntzaren erabilera. Gure ikasliak informazioa bila, beren artean eztabaidatu, adostasunetara llegau, gero horreken aurkezpena egin, gero aurkezpen horrek grabau, blogien, dana da katai bat bai, eta bitxartian euskera erabiltzen diardue. Eta ikaslien ebaluazioa itxeko modua behar aldatu dugu, kurrikulunetik adierazleak eta ditugu, eta boletinak aldatu ditugu alde batetik, boletin horrekin nahi dana da, gurasoei informazio zabalau emotia, baina bestetik nahi dana da bai, gure lan praktika hori aldatzia, ze momentu honetan gure boletinetan agertzen bada, ikasleak hipotesisak edo inferentziak egiten dituela, ni irakasle bezala behartuta nago, kontxo, ze da hau, ze enbiakot, berak hau lortu daixen, bai. Orduan, guretako gure lan dinamika hori aldatzeko behartzen gaitxu ebaluazio aldaketa honek. Eta, bai,